Leiria Zumeta naiz eta lana egiten dut eskualdeko hitzen kudeaketa eta administrazioan. Eta bueno, ba hasi nintzen lehenengo beste sail batean praktikak eta egiten eta bueno, ba orduzkoztikan sail batetik bestea ba baina on lekuraino iritsi naiz. Eta ba oso gustora egia esan, lan talde politia daukat. Gogotsu egiten dut lana eta bai, nolabait transmititu dute hori eta gustora etortzen naiz lanea. Kuriositatez, trikitilaria ere ba naiz eta orain dela ba justu egunkaria itxi izan urtetan bueno, ba urte hartan txapelketatan ibiltze eginan eta Beinat Gaztelumendi prestatuta ba bertso batzuk ba genitun eta kasualitatez ba egunkaria eta Berrian ingurun prestatu zizkigun bertso batzuk. Eta bueno, ba azkenen bueltan honea iritsi naiz eta bueno, ba garaia hartan gaztetxoan izan oraindik da ez nekin ondo ba zertan ez Berria, bueno, periodiko bat zala edo egunkari bat zala bai, baina bueno, zenbateainoko lana zeukan honek atzetik da ez neukan ez hautzeko aukera ikan. Eta bueno, nolabait egunkari nazional bat izatez gain, ba ikustetela proiektu sendoa daola. Lantaldea hemen redakziotik hasita dauden sail guztitaraino ba gogoa eta ilusio handiakin ikusten dela lana egiten dutela eta bagia esan polita da olako proiektu baten parte izatea. Egunkari nazionala euskarazko bakarra da eta proiektu honetatik hasitan egunkaritik izan eta beste proiektu txikipila bat jarri ditulako martxan eta azkenen ba komunitatea Berria Laguna, historia hori denak ebai behar jarri ditu eta bide batez baita ere ba, sostengua dira, ez? Proiektu honen guztian sostengu dira, bai irakurleek, euskal zale guztik eta azkenen ba danan arten lortze deu ba Berria egunkaria itea.